fruituak izateko, landareak behar dira. Landareak izateko, haziak. Hori guztia dakitelako, ari dira lanean Euskal Eskola Publikoan. Haziak indartuz. Euskara mintzatuz. Ametsak sortuz. Murgian. Ekainaren bian Euskal Eskola Publikoaren alde haziak indartuz. Denok murgiara! Bai horixe, irrien lagunak ere han izango gara. Bai, eta piritz, porrotz, marimbotots, eta ane eta piratekin ere dantza egiteko aukera izango da. Zato zu ere! Zato!